Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air. Ai ama, zeinen polita den maite minduta egotea, bai. Maitasuna. Love, l'amour. Zeinen ederra den maite minduta egotea, bai. Bikoteekin, lanbideekin, gizartearekin, behiekin. Bai, behiekin ere, bai. Zergatik ez. Beitu, ra. Ai ama, ze gauza ederra. Oh! Kaixo lagunak eguerdion, eta Ibai Alberdi. Eguerdion, Joseba. Ongi etorri jauna, zer moduz? Ondo. Berriz hemen, gaina, bi aldiz gratu genin, ezta? Bai, behin. Zukal herrian, irez baserrine bai. Da oin hemen. Eta bain berriz hemen. Eta nagore nun geratuek? Ba, nagore etorteko esan, baina, bueno, lanien jarri dago eta lan hain bihar. Hemen lanbarik ez da bizitxik. Ilusioakin, ez da, ire Bai. helburua betek, ez da, etxian hartuek errelebua eta horra bir. Bai, Bertako behiekin lanian. Bai, guk beti ulertu dugu, ez? Etxien beti ulertu dugu bakarrik ezgoia zela inora, eta lehen haitxa eta ama zizien moruen, ba, niri be guztoko jaten gero be etorkizun baterako norbaitxi transmitiruti nik bizi zen dutena, eta ze gauza hoai bertako arraza batkin eta lanain, eta bertatik bizitxie, ez? Lurrak emundakuaz, lurrai bueltatzie. Lurrai helduta bizia izorduan, ez da? Bai, sustraitxuta, espalditxe. Ondo. Bueno, zer dazkak, betiko Pireneikak eta baitare terreinak, ez da? Bai, hori da. Gudak etxien lehenat Pireneika bakarrik eusen, da oine 18 urtero amak eta itxak terreinatxo batzuk ifintxuen, da oindala 14-15 urtero, esan hau bien herriko karnizerio zerra guen, da esan hau bien, bueno, hasiko aukeli etxeti saltzen, emun hau bien pausu hori, eta terreinakin hasi ziren, eta gero Pirineikoa sartu duen, da gentien zera moruen nintzen, igerri moruen nintzen, eta posto gauen terreina gati, nahiz eta produktibidadia ez zizen hain handixa bai ekonomikoki bai kanaletan, guretako da... Zera giona, zekaken, gaina bertako lurreta ikiarri ondo egokitzeituk, eta gaina esatea, hola, itxura horrekin gaina iluna beltza begi pintauta dituk, bertako angusa, egori ez da? Bai, hori da, hau nik esaten dut, Alberdin Angus ekartzen da gona, eta gurien terreinak Alberdin Angus di, Alberdin Angusa, terreini. Nahiko ziren igual behar ekolako rustizia egitzea hori da. Bueno, eta zukalden zemuz modateko, atzen hau girekin janian la txuleta bat iretxian, Ona, txuletia ondo muteja, baina hortik aurrera gauza gutxi. Bueno, gaur ingo jau pepito bat, bakizuela pepito dala ogitarteko bat, barruan xerra dakana, gaur ingo jau berezia, zeatikan, ogile ingo jau brokoli jakin. Gora torre gaitu. Gora torre gaitu. Ja, edo zer gauzak initzen dio, gaza. Bueno, lagunak, ikusiko zue, ze gonbidatu eta ze platerrearra. Bueno, lagunak, eta Ibai, garatuko izuet pausuz, nundik nobiliko gehan, errez eta boiteko garaian. Esan duen bezala, ogila brokoli jakin ningo dugu. Berezila. Basegi barazki gutxi jateitukela eta baudeke modu bat jateko. Ados? Bueno, ingo jaunaek brokolila. Zuaizkak atako zizkio, ingo jaunaek. Egozi, aldeu egozi, uretan. Baina ura asko hartuko zian. Ordun, ingo jaunaek, boltxo baten sartu, papelak plastikon bildu, eta mikrounean 10 minutuan egozita gehatuko. Gero ingo deuna da, hoi, arrautzekin, olo irinakin, legamiakin, dena birrindu, gatza pixka bota, eta ingo jau hemen bitan jarriko jau, indako nasketa. Ez izateko oso potoluak jo erdin xerra sartzeko ondo. Eta batei, botako ziu sesamo gainetikan, bat gainen jartzeko sesamo duna, beste azpin, eta erdin jarriko ditugu gainuntzeko osagaiak. Hau behare, mikroonda zeningo jau. Eta 4-5 minutuan inda ongoek. A ber, goraino beteko bagin duen, gehiago iraungo zuen, baina nola, bi geruza txiki izango dian, mikroonian gero 4 minutuan, listo ongoa. Eta hoi, ogila, berezila, Bai. Bueno, gero bestalde ingo deuna da, hemen xerra, hoi ingo deuna da tiretanin
salteatu eta erdin jarri, baino pare bat gauza ingo zizkio. Ingo eguna piperra da bat, piper morroi berde gorri horilla batzuia eta tipula goxatu piperra da bat iteko, eta hemen maionesa, aurreko maionesa ikasi baniten gaina ez, da? Bai, ez da, dakordo con las nitzen, baina azkena maionesi barik olixue garrantzia zin gauen. Gauela, ba. Ia gutiko ja berriro eta ondo alteko zei, gola zei honei. Hemen ingo eguna batzuia leba jarri, hemen soja ikutu bat emango zio, arrautza, olilua, gatza ez tiberko, zera sojak emango zio gatzan ikutua, eta oingo deunaek, ogilan, jarri maionesa bi aldetan, piperra da bat, xerra, eta ogila gainean. Eta lagungarri patata batzuk ingo zio, bale? Venga, hau esan da lanien jarriko gaitu. Nik hemen digan, susua eskak atea, eta hoi, esan bezala hemen, sartuko dugu mikroinian itea. Eta beste alde behitu. Hemen digan, batzu ale bat horreako eta honeako lau. Zuritu eta txikitzen jongo gaitu, bale? Bueno, txaloina, ez da? Bai, txaloina horrekoa. Hori baserrian izena da? Bai. Bertan jarraitzen dek, ez da? Edo indek lekun berrin bat, edo ez? Ez dago intentzio gainera hundirik aldaketako bertatik. Proiektu hau datorre aspalditxik. Ez da bakarrik haitxa eta ama lan bat. Haitxa eta ama bertan ibilizien. Lehena ez nebeitzek eukil juen. Gero haitxak saiakeri inauen bertatik bizitzeko hauntz batzukin amakin batera. Gaizki jakin fan, baina, bueno, itxin hau bien abe. Eta... Bueno, gero beixakin hasi ziren, beti egon diela behi batzu, baina gero eta zerixo hartzen. Da ama jarri zan ganadera moruen, haitxa fabrikan itxago lana, eta ama gure etxien beti izaten da, ez? Lana guk ingo, baina lan importantiena amak itxen dago, ez? Eta gure etxien ama da, saltzen dauena, herrixen ahosao saiaketan dana produktuei irteria emuten, eta berak lan asko itxen da hortan. Eta amak eta aita jarraitze irekin pixkat, edo ja guztizan lego amandilez? Guk nik beti esan dut, gurie familixako kontu edala, eta guk erabaki danak maixen jarten gare, oin ben agore dauen moruen, agorekin bedana komentetan da, eta hau ingo, bestie ingo, aurrera, atzera, eta danon artien hartzen dugu erabakixak, eta... Nik esatiaten, hemen bizita honetan tribun, berdik, azkenian bakarrikan gauza gutxi teituk, Ez, bakarrikan ez. Bakarrikan... Ez, gero esatikena, ni bakarrikan guztetzen, baina gero kotxe itxorratzen zait, tan mekanikoan ajuteaiz. Edo gaixo, tan meikoan ajuteaiz. Bakarrikan... Eta sektore honetan geixen bat, ganauekin edo zer gauzain bierbozu, bakarra zebeza da, Claro, bai, dudik gabe. Guk etxien mugiruten dugu alik eta jende dana, eta... Laguntza berdekela, gana balde bat itibestera mateko, o karroe jo hiltegira mateko, edo gio errepartokiteko... Zen balan, baserrin beti da holan, ez da? Lana eta kaka sobra, esaten da gura itxak dirua, ez? Baina lana eta kaka sobra. Hori, zate ziren batek, donde hai baka, hai kaka. Hori da, bai. Baino, abonuare bai, ez da, natuara, larretan dazkak, ez da? Bai, gure ganauek itxui zapalketan daue... Iru hilabete asko jota urtien, hogeta 10 bat behi botaten dugu mendire, terreinak, danak, eta gero pirinaikak, etxeinguruko zelaixetan eta larrietan ibiltzeitzu, eta gero txalak destetetan dugu benien egoten die kanpuen suelto antzien eta gizenketan, azken errematera arte sartzen dugu ikuiuen eta mutetzau, guk ez duitzen ekologiko ez duitzen, baina guk betiko zera erueten dugu ez, pentsue naturala mutetzau, lastue, eta kanpuen da zen bitxertien rematera arte silo apur bat. Ondo. Eta... Zuen belarra iten dezu ere bai? Bai. Zen balarre dazkazue? Gutxi. Gure baino gutxi hau. Gero gaitzen gunez, beia gaitzen, eta bain larre. Erosin bierrasko, baina bueno. Bueno, eta zenbat buru baino iritsi aiz guain orduan? Zenbat? On txalda danera 150 gora badaz. 150 gora? Bai. Txalda danera, destetautakuek eta dana kontuan hartuta, ontxe parto batzuk eta badaz, eta, ez badiek entzen... Tinglagoa, ez da? Bai. Eta hortikan zenbat gelditzezate zuek loditzeko, zuek banatzeko, edo zenbat txalak salteitu zuen, nola kudeatzen dugu hori duzila? Guk esaten dugu daukela ekonomia zirkular. Guk txalpirinaikuek eta estetien saltzen dugu, eta terreinuak izan zeitzu danak etxien. Eta orduan txalen diruaz, esaten guk hola espliketako moruen. Motxean ulertzeko. Nahiko hiekin. Batutziko jo hemen gedoiteko maionesa, eta beti eserratu. Zera, ez? Pentsue bepaga benbida, gaztuek asko daz. Eta terreinuetanak izen dutxeitxu. Eta gero mataderuen hiltzen du, oinatiko mataderuen, 5 kiloko lotietan. Eta gero hamburguesa batzuk bai hiltzen du, hilabetien behin.
Eta urtien 32 batxalero saltzen dugu etxetik. Vale, ona, ez da? Eta niri hori guztetan jata asko, Ilabetean hiru ia, ez da? Bai, hiru seguru. Vale, Udan kendute, hemen udan ez da inobegaketan da. Claro. Eta zein de, kostaldea, torri berko eko udan saltzea, Kostaldien be, txakurra kortosi ganbe, hemen be, kostaldien baina. Eta, orduan, sasoi gonena zein dek, edo beste urtean zehar, ia urte guztian antzeko saltzen dek. Guk egisa esan urtero ritmo berdina saiatzen gara erueten, abuztuen klientiei be hemen geraketan dienei ezintza zuitxi okela barik, eta guk ritmo igual ereuten dugu. Honena, udazkena, uda hor gabonak, baino lentsu hau, gabona pasau eta hilebete pare batera, ontxe, ekaina ingurue. Vale. Eta lotia nola moldatzituko azkenean? Zer azkenean asko gertatzekenak, gaur egun arategitan txokin arazuaek, mundu guztia xerra nahi dikela, mundu guztiak txuleta nahi dikela, baina geho azkenean hor danetik ateatzek, ez da? Zankarra ateatzeala, lepapi ateatzekela, tripak izaudekela, nola moldatzeko hori? Ontxe esan dozuzuk, ez? Gentiek bakarrik gure hau xerrak, ez? Eta guk, baserritxar batek txarrak behorre gestionetako, ezin dago, esan, seguro zuzuk, bestela geratuko zan baserritxarra danakin. Orduen 8 produktuko lotiak itxen dugu, 5 kilokuek. Zer topatuko jau lote horietan? 3 xerra klase. Vale, esatean primera, segunda y tercera, ez da? Zankarron, Bai, gixetako okelie, okela pikaua, bai, saietza eta txuleta bat obi. vale. Eta hilote guztia eramatek, eta ja, Enbasado al vacío, bakotxa bere paketetxuan, eta nik esatetzate klientiei erosten danien ez tozuna janbi erraste barruen, kongelau. zuzenian sartu eta bateatzen joan, no? Hori da. Ba, ekio kudeatu berre pixka biharra hona idia jan bateatzek, eta gabeako eguarin ateatzeka... Gixer garbantzuk inbiot, okela gixer bateako gabian. Claro. Eta hamburguesak, 8 hamburguesako bandejak itxen du. Bikain. Hamburguesak orduan bai aparte jutetuko, hamburguesa lotetan jutetuko. Hamburguesak aparte die, ze ikusi gauen geratzen gitzela gaztietatik oso aparte, ez? Gaur egun gaztiak eta independizetan dienien eta sarri 5 kiloko lotie ulergarri xadan moduen handi geraketa gatzu, ez? Ordean, hamburguesak eta niri guztak gero fankalera eta ostra, atzo afaldu nauen hamburguesie jota ona euen, eta niri horrek beteten duz geixen. Eta orduan gaztiak sekateka aukera, bakarrik hamburguesak eskatzeko, eta gero beti gaztiak eta sarrabe bai, baina esan gaztiak nahikenak hamburguesak eskatzeko, eta gainuntzeko, lotek eskatzizkie, eta txa. Etxeaino eramatek lotia, iretxetik pasatzituko nola kudeatzen hori? Niri guztak gat klientiei etxera erubeti, ez bestela aztu itxejaki etxea fatia, sarri, ez? Eta fan eta gertutasun horretan, eta emune gertutasun hori emutie klientiei. Diferentie da fan eroskira, eta ez da ditzun hundi datorren, eta nire guztagat fan, bertara, eta haiba, arason bat baukotzu esan, eta feedback hori, tratu gente hartien, ja, ez daukau. Dudik, gabe. Eta hori galtzen gabe. Eta jute estratuitea, ama jute, ama asko, eta nik edozein, nik bakit etxien dauen edozein, moldatuko dela oso ondo. Arreba txikina bai jarri berba lanien, jarten dut lanien, bilur bape barik, eta dano moldatzen gara oso ondo. Ondo. Iran bertan biziz, baserrin bertan, momentuz bai. Ondion bertan, a ber, denpori aurrera fanenien ikusin bier, zein goben atzera aurrera, baina, bueno, Seguro, zeo zengo ekela, esaiz, beti tenteroitzeaiz, lasai hor nahi. Bai, jausten ba, zutiketako gauzibia, personia, ez dela. Ondo, ziok. Bueno, hemen ikusi zu, Brokolia jarri mikroondasen, martxan. Ja, puztuten nahi da, ez larritu. Errebentau ez dago, ez da errebentauko. Eta hemen, emango zio, 2 buelta batzu jai. Eta gainen jarri goitugu ja, tipulinak. Pixka goxatuko dugu, eta gero piperra gaituko ditugu. Bitarten jungo gana da, erreportei bat ikustea, bale? Ugarte mendia, baserria jungo gea, eta ikusiko zue. Bertan ebai, zer nolako behi askaen. Txarolezak. Oazen ikastea. Kaixo, Joseba, eguardion. Hemen gare behasain dio, Josema naiz, eta txingdoki magalean gare, eta guainak utziko dizeu holan oratekin saltzen deun aragi mota. Guk hemen dauzkeun behiek, hau hasi zan, ni aitei gabe oso gazte gaun itzen, 18 urtekin, eta, etorri ginen, aitonatare hemen ja edadeko genduzken baserrin, jaman jaiotetxen, eta etorri ginen honea bizitzea. Nera aitona bat zituen behi pare bat irudukitzen zituen beti, baina orduan ja sortu zitzakun pixkat, dendako historioi pixkat seitzeko gogoa,
Eta, bueno, hasi ginen pixkana raza batzuk ezautzen, aurrena eukin ginuzten limusinek, txarolesak, gero jarri ginuzten, da, bueno, ikusi gendun, pixkat txarolesa dendako haragi mota hobexegoa zala. Eta, bueno, horra izan gure historie, gaur arte, gaur ja 60 babei ditugu, eta, bueno, jain gendun granja txiki bat, eta, bueno, ja, nera aman baserrein ondon beste nera amazana bizi izan duzan etxe bat ingendun, eta, bueno, auzo txiki hontan gure txoko bat prestau gendun. Gure behioek aukera egin uzten txarolesak, zeren guri iruditzen zaku dela arraza mota bat, infiltrazioa eta grasaldeti oso ondo ekoizten dena, jaten do, desente jaten do, baina ondo irabazten do, eta gero rendumentutan ibiltzen da 160-165 baten. Eta, bueno, berez gero manejoako behiek eta nahiko mantxok die, hauxe aukera gendun da oso guztua gare. Maiatzen aurrenen hasten gea mendia, eramaten ditugu, amak, eta han eoten die urria arte dola. Da, gero daukeu ikulue, horre ukitzeteu, beste kaiolatan bezala, ja gizentzeko daren ganaduk, eta gero ja manejoa da, hemen ikuyun ja alba da, egualdiona balin badau, pixka kanpon ibiltzen ditugu, baina gero barrun jana ematen diu, udan iken deun belarra behientzako iten deu sorotan da belarra iten deu, eta hua ematen diu, pentsu pixkatekin, eta janaldetio aldeun jan naturalen ematen diu. Nik uste gure haragi dala kilometro zero, zati gure esplotaziotik arategia bide zuzenen kilometro bat ez dau. Orduan ilusia asko iten diu, bertan eukitzea, eta edozinek herriko jendeek eta dana paseantek ikusten dute nola manejatzen deun ganadu. Hau ikusita gero, baina arategia jongo beha, eta han ikusiko duia zen olako produktu egiten ditugun haragiunekin. Bueno, orain ja dendan gaude, eta, esan dezaun dendako produktu estrella odolkie da. Eta, ospe handi dauke odolkikin, konkurso asko irabazi jugu. Nik uste gure odolkik berezik diela, zeren eta da errezeta bat gure amunan didatorrena. Eta gero, sortea daukeu, zona hontan, porru eta hemengo baza kati ekoizten geha, mantekeare hemengo txerrina da, eta orduan, nik uste beretizetasun hori daukela. Elikagaiak oso freskok eta onak diela. Baita guain, indeu odolki baia egosita prestatuta saltzen deuna, minutu baten berotzen dana mikroondasen, eta ja dago egosita. Arrakasta handi izaten nahi da. Eta, haragikin, betiko pieza, txuleta, solomilloa, xerrak saltzen ditugu. Guain hamburguesea nola modan daun, hamburgueseare txekorrakin asko iten deu, eta oso apreziatu da. Nik uste gure haragie dala pixkat diferentziatzen dana besteekin, zeren eta guk ganaduen egunero ikusten deun, gehiago figatzen geha, grasa puntu nola daun, eta orduan, nahiz da edin pixka gehioki, grasa puntu hona balin badoke, haragi hauek bezala, nik uste oso ezea eta edarrateatzen dela. Normalen etxeko haragi nola biltzen deun, haragi desente saltzen da, azten nik esango ditu txal terdi o gutxi gora bera saltzen deula, eta aparte, ikusita etxeko haragi zarrakastatzuken, zeginen pixkat prekozinatuko egiten, almondigak, karrierak, isetxa, haragi mundun daun, baritatea. Eta, egiten dugu formato pasteurizatut, eta, gero atera, eta, gehitzen da, jate komun, etxinin da bezala xe. Normalen haragi erostea etortzen da jendea, segun, edade pixkateko balin bada, negu parten da bintzet danet irosten du, gisatzeko, egosteko, jende gazte, gehiago tiratzen du, xerrea, eta lehen esan dena, hamburguesatire asko tiratzen du jendek. Ja, egosik eta iken ditu handio, baino gutxixio. Joseba, gaurko bisitein dugu, eta espero dut gustatu izana gure proiektua nahiz haragina, nahiz odolkina, eta, nahi dezunen, behasainaldea badakizu nun gauden, eta etortzen batzea, onartu izango zara gure dendan. Venga, eskarrik asko denari, nahizun arte. Haupa, Josema, artista hutza ez, arra belaz eskakenare bai, etxeti bertan,
Eta gero zeona, behaiekin dako aragila, Bai, ba, hori da arategira funtsa. eraman. Bai, norberana eta ara faten dana baintze, baki nondik erosten da bene. Claro, beak esatikena, eta hauek famatu dituk, bere odolkiagatik, Bai. odolkiaek txapelak entzeko mogua esan dik, sekretu dala aman errezeta eta bertako produktu erabiltzea, baina gero eskuare bai, eskuare berdik ere bai Baina azkenean, nundi datorren, aman errezetia eta Claro, gaur claro. egun Dana gure bertakoa. fan nora baitxea eta nundi gatozen jakin barik. Arrazoiak. Eskerrik asko, Olano family guztiai, horrela jarraitu, olako gauza errakiten, baku, osasuntxu goteko. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen, behitu. Batzu ja eta tipulina martxan dakau, Bai. bertan piperra botako zizkio, nik pepitak enduta, Vale. Hau. Eta ikingo kenak behitu, nola dao nau. Pustu dago oraino, baina gero bera etortzea. Vale. Bero dao, kontuz, Ingo kenaek, kendu plastikua, Vale. berta botako ituk. Lau arrautza, Bai. azalak enduta, Bai. vale? Gio botako ekemen. Oluan irina, Vale. legamia pixauta daola, Bai. eta gatza, vale? Vale. Gio, gainuntz hori botako zio gainetikan batei, vale? Vale. Hola, plateratzen digun nian gainean jungo dena. Osea, gatza? Bai, gatza. Vale. Bai, kalabaza barruan. Bueno, eta, geo, niko atzen hauk ire etxen egon nituan nian, txukleta arrajan genila, Bai. ire zezena eta bella, ire belarra Bai, botatzea jongituala, bai. fardo botatzea. Bai. Baina bertan txerrike, bai, euskan? Bai. Euki, bazkako hendikan? Bai, ondion be bai, eta gainera igez hasi ditzen txorixuek itxen. Benetan, Bai, Ona. etxien ama ospitxalien egon eta txarrikumak haundin jakun da itxak esazten, hau saldu mikozu mutikua honek eta esan dutzen, eskapau goitxu eta txorixuekin goitxu. Eta lehena gure etxiena sarri indaku edie txorixuak, baina nik sekula eta inbarik eta igez, hori be, mai inguruen komentauta, Bai, Urtetan gare Ondo, ondo. etxeko bosto, nagore haitxe ama arreba txikina eta neu, eta antxe biltzen gara txarrixaz borrukan, da txorixuek onak urtete jakula esateuzku gentiek, eta Eta hortan. txoixoiek bai, eramateitu genian paketeta eskaintzituk hamburguesakin batea eta txoixoiek bai, orduan, Bai. Ze ona. Danetik eskatu bida. Ze, ona. Hau, dana bota bida? Bai. Bai, hoi neurtuta zio, dana Vale, bota. Haukenduko eten mendikan, eta arrautzako behan organikoak bertara bota. Vale. Eta, Ibai, errez eta etxekit, ere bai sekretu izango eken, etxekoa eken, nola egiten dezue? Guk Hor batzu jakin eta horri egiten dena dana pikatu, ezta? Bai. Eta egun bat lehenu, bi egun lehenu, horrutzi, ezta? Guk itzen dugu... Ontzen pixkat, ezta? Bai, ontzen neukin, piperra guk etxeko betiko piper txorizu ere eukin itzen dugu Vale. dana. Da hor gero masa bi hiru egunetan euki, eta gero txorizuekin. Txorixoa bete, Bai. Eta Eta ez- gero zikaketan ifini etxeko kamaran, da bi hiru hastien enbasau, eta... ona. Eta txoixori zeiten dezue. Daneako balioik, ezta? Bai, Bai. hola jateko, egosita Bai, bai, jateko, bai, bai, bai. o tekit, dilistei botatzeko. Niri hori txorizu guztaga sartakinen arrautza pare batekin. Bai, arrotza importante, Bai, bai. Arrotza ona. Egia esan, txoixo ona ze gauza ona egen, Bai, betiku, ez? Ikusten du hortizier fateza eta beti chorizo salasidra eta normalien ja gaur egun danak izaten dira bastante industrialak, ez? Eta niri guzteta jatolako lehenako modura Lehenako- kurtso afan eta... Sosidadetan lehen bildotxa eta untxumi eta olako gauza jaten ziren. Da oin, ja sarri faten gare pizzakin, faten gare, gu bai, sarri, o pizzakin, Ba, baina pena asko emateik, pena emateik. O kebapa, o... Bai, eta bai. kauen lamar, olako Oia asko gauzak, erreta eta area eman, ezta? Sozia jazreka, eguen lamarri. Eta guk sarri, urtero txarrikuman bat normalin jaten du sosidaien, eta niretako nena da, sartu txarrixe laban da irulau ordu horreikan, sosidaien, Buah. mainguruen jarri, dano, barriketanin, Txoakai modu bat esan, parre batzu mundu bota. arrela guran mundu estropia arrela. duel, eta... Ondo. Eta pasekidate bai, Santo Tomasetako txerrilla emate, guala, ezta? Bai, Santa Masak, arrasatera eruten Santa dugu. Mazak, oidega. Arrasatekuen dako Santa Masak. Santa Mazak, ondo zio. Eta bai, eruten dugu, ganauak eruten dugu bai, eta oindalaz, urte bordozkatxo bat, nik amazazpi urte naukela zigitzen erueten da, ordutik guk eruten dugu urtero txarrixe, eta gustora daz, eta eurak guk aldo bitxartien, da eurak gure dauen artien, Ze ona. Komisio Txerri gure hori. jente oso ona. Nik, adibes,
bertan enaukion, Santo Tomasetan, Donostin bai. Bai. Donostin ikusti daun txerria ikiarria hundila, Guaz izatek, beti are zen materia bai, hola, galanta, pare bat urteko txerria o normal bat. Etxien etxeko txarrixek dazenak eta eurak etorten die eta esaten zau, aiba, esan gurozuena eta guk hori eruten dugu, eta afuera. Karo, azte bete lehena bero atara, burtsuat garbi eta fandein, da itxuroso fandein, ez erubeteko gara... Dutxatu ite aldek eta hola, pixkatola, bai, kartxer pasa baten sartzen dugu benien, eta guapo jaten da. Ondo. Eta, gio, txerri hori, etxea gueltan etortzek, gogoa, sosketa iten dek, edo zer iten da? Ba, a ber, nik lehena itxezan, ez, txarrixa eruen itxezan, baina, joder, gaur egun, lehena be kaletxietan eta baserri giru eta egun, baina oin erue izu kalera txarri bat etxera, da zein mitzezuari. Ja, bezinue seguro keja bingo ala, azte zorin kakain jauelako deskua bezkero, ez? Eta arrasaten sosketa bat itxen da, eta diru kantidad bat emuten da. Ez zintzuet esan zen bat, baina ez dakitxetelako, ez? Eta geho sosketa egin da, ze arategin batea guteko etxea gueltan etortzen dek? Ez, gure txarrixa hori zen zan, kondizinua. Etxea gueltan? Bai. Eta geho, baina txoixo muturrak, ose emango jo, ose... Ez, komisinua, pago bitxen dau, eta jazta, dieta bat. Nik lana uste dut inok ez dauela gratizin sekulo, eta gero ez gazik oin. Ondo itek. Bueno, nola, horrekin, oso ondo. Betu zagoen hau txikituekela. Hau gitza deitu dio, baina hau zuek ulertzeko da puin antzeko bat. Azkenian da labea sartzen dek, bueno, labian aldain, baino marian, baina gaur erakutsiko du mikroondasen nola aldanin, 5 minutuan iteala. Bai, simpliau, Simpliau. Eta da pudin antzeko bat, horriten dana da, arrautzakoa jatu barruan, eta arrautzak iteziokena bere gorputza eman. Eta listo, beste gabe. Eta hauek, molde hauek oso errez eskatzeala, ingoekena dek, erdila baten bota eta beste erdila beste aldia. Bale? Ondo, bueno, animali gehiago baldazkak, animali gehiago. Bai, gero dauko irulau potxoka. Irureun? Irulau. Atzakar hori nahi. Irulau, hostia, ez. Vale. Eta bi asto txien. Gura itxak behin esan dutzen. Aita, aztue erosibiko eta pregunta usok amai eta zauzkun bi astokin etxien nahiku dauku eta... Aita zenmiakin nahikua zeka. Bai. Eta azken egin ekarri. Ez, gu... Vale, osea, gu, bi astuek... Potxoka irulau eta bi asto zuek. Bai. Ai, ama, onda. Nahiko lan itxen dago, aguantetan gure etxien. Eta potxokak zer dazkak adidez? Larraketa garbitzeko, o gainen eribitzeitu, oso zer egiten dek? Ba, normalien, karo, guke baserri xen lurraketa hartzen dugu errentan, eta... Basarri eukitzen dago etxe inguruen hola leku txikitxon batero, ez? Eta ara ganauek ez hartziaren, potxokak. Lehena, arrebei guztetak gakien, eta horretxatik ekarri ditxun. Eta hauntxe danok hartutzu hau guztotxue, asuntu bai. Ondo. Bueno, eta terreinak, maite ituken beia itukela, ez da? Bertako arrasa, bertako oso rustikuak, ez da? Ni oso pirinaiko sali izenaz beti, baina terreinak erakutsi duzte, zela animalixak zela eskertzen dauen, ez? Gutxi emunda. Arrapatuko jau dena ondo. Gutxi emunda, zela eskertzetzun, ez? Eta, gero ni apurtxo bat frikixe izenaz, ez? Beti, eta... bertan gure bertako enortasuna agirixe euki, ez? Bertako ganau ebe sustatu inbiko, ez? Nora goi ez bertako arrasak eta aztute, izan terreinak izan sasiardixek, idia zabal gaztaia, ardilatxakin izen biharrien asaf batzukin ero itxen bazan, galdu ingo zaben, ez? Hori, xarma hori, eta... Nik beti hola pentsaut, eta nik usteot, aldoten bitxertin bertako arrasakin biziko nazela, eta, bueno, bizi hori irau, baina posik bintzen. Eta hor dundazkaki beti, terreinak eta pirineikak, ez da? Bai. Eta hortik kanpora, bueno, katxenatxo bat erregala unotzan aitzai, honek... Katxenatu gadarre arrazakak portuguesak, no? Galiziako, hor, Portugal ingurukoek, aitza beti esatea, zelako adarrak, eta gabon batzutan olentzero egunerako erregala unotzan aitzai, eta... Kapritxo moguan. Bai. Eta bakazu egon dikan hoi? Bai. Guk baz genitxekaun, horietako bat, adar galantakin, eta hiltegira manda gero, adarrak etxea eman genizkin. Eta
bat, Andoni baldak izendeken Andoni. Andoni adarrak itxen. Adarrak eta izkirtuna. Ba, are iraman itxon, eta are txukun jarri zian adarra, bertxo eta guzti, eta aita jopari duken itxon bere urtetan. Eta ilusio inguta. Jode, ilusio, antzesek hau txukun etxian. Eskerrik asko, Andoni. Bueno, hementxe, ingo jaunek hau, behitu, mikrobunian sartu, bila batea, golpe pare bat eman pixal lixu gelditzeko, hau sartu bertan, eta esan dakoa, 4 minutu emango zizkio. Ni uste nahiko izango ala, zera fina daude. A ber, baten iten bazu eta molde goraino betetzen bazu, ba minutuen bat gehiago eman. 7-8 minutuan listo ongoa. Horun hau, ba, hemen dakau, 5 minutu, listo. Hemen piperra de martxan, guen hemen sesamoa ikusitela hau astu entzaigu, Bota, sesamoa. Ez da iguela urten gota. Bizka, doktore egiteko, ja gora etorri gaitu gela, ez da? Bai, brokolixaz, ogisa itxen bozu, makala etxare, Joseba. Martxando. Bueno, ba esan dakoa, piperra da martxan, ogila labian, gero xerra goxatuko jo, maionez egin da hor patatare prejetu jau, txiki goizki jau. Vale. Patatas paja, estuin finak askarriteko. Vale. Eta, beste gabe, erreportaia ikustea jungo gea bitartian. Zehazki jungo gea, laburgesia, hamburguesa erba jatea, donosti daude, bat ez, bi ez, 3 leku, kusiko zuen ze hamburguesa argitituen. Aupa, Joseba, arratsaldeon. Hemen gaude Mikel, Jon eta Mikel Donostian, Amarako auzoan eta gaurkoan laburgesia erakutsiko dizuegu. Zatoz gurekin. Laburgesia Donostiako hamburgueseria gourmet bat da, duela 3 urte zabaldu zuten Jon eta Mikel García Pascual anaiek. 15 urte baino gehiago daramate ostalaritzaren munduan, oso gaztetan hasi ziren, eta hainbat proiektu gastronomikoetan lan egin ondoren, erabaki zuten beraien proiektu gastronomiko propioa eraikitzea, hamburgueseria gourmet bat. Gaur laburgesia zentro lokalean gaude, Arroka plazan, hemen Amarako auzoan, eta horretaz gain dago lehenengo irekizena, Groseko auzoan, eta Antigua auzoan ere 3. lokala dut. Bueno, gure berezitasuna bestela esango genuke ez dugula hamburguesa estandarrekin lan egiten. Hemen elaborazio propioak dira, saltsa guztiak hemen egiten direnak, eta produktuak asko lantzen dira eta tentu handiz hautatzen dira. Gaur egun 12 hamburguesa daude kartan. Haien artean laburgesia klasikoa edo panceta royal saritua eta beste asko daude. Azkeneko 3 urtetan 3 hamburguesa horiek sarituak izan dira, Gipuzkoako hamburguesa onena bezala, eta Euskadi mailan ere lehenengo eta 2. postuak lortu dituzte. Hamburguesetaz aparte, beste gauza asko ere daude, bai natxoak, oliasko fingerrak eta horrelakoak eskaintzen dira, eta beti ahaztu gabe postreari tartetxo bat utzi zazue. Gazta tarta Nutella ukituarekin edo torrija karamelizatua. Bueno, gure historia ezagutu dezute, eta orain sukaldera goaztuekin, eta nahi badezute, gaurko proposamena erakutsiko dizuegu. Bueno, hementxe gaude, sukaldean, Anabelekin, gure sukaldaria, eta orain prestatuko duguna, panceta royal hamburguesa da. Zer darama panceta royal honek? Patata ogia, brioche ogia, 200 gramo txuletoi haragia, ondua, gero gazta ketu bat darama, bacon ketua ere, saltsa demi-glace eta salsa maionesa bat, eta azkenik tipula plantxan eginda. Orain, hamburguesa egiteko momentua dator. Aurrena, haragi bola hori plantxan jartzen dugu, kanpotikan ondo seiatu eta zuko horiek ez galtzeko, eta aplastatu egiten da hamburguesa forma hori irabazi dezan. Haragi batekin lan egiten da, guretzako haragi honena, hemengo hornitzaileak ekarritakoa, eta haragi hori da, behi haragia, 30 egunez maduratuta, txuletoi haragia, eta horrekin gure hamburguesak egiten dira. Haragia egiten den bitartean, gazta ketua jartzen zaio gainean, kanpai txiki batekin, gazta hori ondo urtu dedin. Arrakasta dute batez ere 2 gauzengatik. Bat, osagaien kalitatea, lehenengo mailakoa dela, eta prozesua edo elaborazioa. Elaborazio hori aste askotan ikertzen da, froga asko egiten dira, eta azkenean punta-puntako errezeta hortara iristen gara. Bestalde,
irugiarra daukagu, ordu asko egin da, temperatura basuan. Bueno, inspirazioa dator, alde batetik menditugun produktuetatik, eta bestalde, osagaien arteko zaporeen nahasketa horretatik. Anekdota moduan, Jon eta Mikel estatu batuetan egon ziren, Nueva Yorken, hamburguesak frogatzen, teknika berriak ikusten, eta handik hona ekartzeko, eta egun berdin batean, 4 hamburgueseria diferente ere probatu zituzten. Gure 3 hamburguesek irabazi dute saria, Espainiako txapelketan, honek hain zuzen, Gipuzkoako hamburguesa onenaren saria eta Euskadiko hamburguesa onenaren saria irabazi zuen. Tipula plantxan egiten da luze, karamelizazio puntu hori lortu arte, eta osagai horiek egin daudenean, muntaketa prozesua azten da. Ogia txigortu egiten dugu berotasun pixka bat irabazteko, horren gainean mayo bacon saltsa botatzen dugu, gero plantxan dugun dorre hori ogiaren gainean, eta azkenik gainetik demiglas saltsa hori jartzen diogu. Bueno, Joseba, hau izan da dena, hemen duzue Panceta Royal hamburguesa, eta hemen burgesian gure 3 lokaletan zuen zai gaude. Eskerrik asko, agur! Hau pamutilak eta gola zuen hamburguesak, arraitxura, Hango nauke Nikolako bat. Bai, gaur honi emango zio, Bai. Gaur horrena honi, baina, ge igual afaltzeko, Horrekin goziaz geratute. Bueno, besarka da hondi bat eta jarraitu horretan. Gurean jarraiteko, betu piperra 6 itxura hartu duen, zenba murriztu duan. Hemen, olioa jarri du patata prekitzeko, eta atea dugu ogila, berezila, Bai. Bisa txamurra, tak? Biguntxua, hemen jarriko jagoan piper maionesa, piperra da, geho xerra eta geho gainin. Errain berdi gorkoan. Vale. Bueno, ik maionesa egin bere, gaurrekoan ninuan eta hemen. Arrautza botatzek. Arrautza bihaz bat ingoik. Vale. Olioana 2 bota, Vale. botatzeok batzoia, hau osua, Vale. eta gatza tanto bat. Probatuko jau eta gero berbeik botako zuen, ziren egin bota. Vale. Eta horrik gehituko jokeneek ekiloria. Vale? Vale. Honekin ningoek. Vale, eta nik izan dugu, hau, zurituko eit, eta patata batzuk ingo izkio hemen, fin-finak ingo ditugu, zeitu honiteko, tita batean nitea jata. Bueno, hor kamisetan ekarri gatzian, txolindek beha, ez da? Bai. Tatuatuta eukan behare bai, ez da? Bai, tatuautan auken da pasada tatuajetik kamisetara. Ona, eta txolin ze muzio, bella. Ondo, ja zaharketan. Zemat urte ez eskagia? Baina, 21 urtero hortik eukiko da. Epa, bazekak, ez da? Bai. Eta, azkenian behi batek, 20 piko urtekin, hor ja 20kin. Bai, normalien urtero inizen dautxala, lehengo partua nostien faiau zauen apur bat. Bai. Baina, eta hori, baina zarketan edadetxo bat, normal etxe, sartrosisa sartu eta olako gauzak, eta... Baina, ondion izten dago, fruitu horrepe, eta... Bai, baina maitasuna, ez da? Bai, hori etxien gaixosan, etxien hilkoa, eta etxien gehatukoa gero, Bai, Bai, hori... Etxien gehatukoa nola beti, zein berdegi horrekin, behakin, Bai, ikusiko zein goben, baina niri penia muguzten, olako... Behoi, olako gauzak izeten di, ez? Pertsona bat lotzen dauela... Haiuen zuri haitxak kutsillo bat erregala utzun boruen eta zukaldien gatu zitzen, niri txala erregala utzten da, enamora honitzen sektoriaz eta bizitzanetaz, eta hemen jarraiketan dut. Ona, Ibai. Egia zan, ikzen bat urte askak. Txolin irekin orduan ezkegia txikitatik antzio, eta? Bai, nik 27 urte inbiot, eta bai, umetatik, nerekin. Umetatik? Bai, nik... Ez daukete errekordo. Nik ez ezagutzen ia baserria txolin gabe, ez da? Bai, ixe, bai. Ona. A ber nola ziak, Guen eman gora eta bela pixkat. Hemen behizak zein goiaun, Hau mingainak ingarrituko jo. Bertan jarri. Eta sartai honetan bertan batzu iba gota eta hemen txeperkituko jo xerra. Hau, listo. Bueno, eta guain baldakak beste behien bat eukiko ere bai hola bertan urte asko ziakena eta... Gisa esan... Gure etxien txolinen emedanak etxien geratu die eta ez daude fraudetan batepez. Eta... Bai, eta... Eta txolinek markatu ikire baserriko arrasan batzegit? Bai, ikusi, tirinaikatan nirik gure etxien txoline zera eta itxak ezatzen zaun. Hau da, beti topau gure izen duen behixe, armadura edarra dauko, gorputz ez dauko, ontsa ikusten duzun moduko Jesukriston gorputza, da behi bat emuten dauela bere burue aurrera urteo zuen bape jaten emun barik gero zelaizen eta zenien, eta nik hori gure lortzi, eta gainera ikusten da urte mordo bat aguanta daula,
Eta txalmordo bat emon ditxula, eta behi bateke hori inbia, ez? Eta ika dio txolini eta bere umeita ze ikustiok. Aparte, beia, bueno, etxian jaiotakoakela, de bai ze ikustiok eharra behai. Nik begiratu eta darrak. Ni txuara sartu eta, nik daukote amala urten aukela, haitxa fabrikan egon lanien, da etxien inguela etorri zan... Vale, gora beran, hoi listakak. Listo, ziok hori. Eta etorri zan, ni lanak itxen egila, etorri zan Euskalduna zan, baina Amerikatik etorri zela eta beixi adarra mosten satorrela. Bai, eta ikezen utzi. Gurea esan sartu. Eta gero, bezino batean afagan zan, da adarra mostutzen olako hartasi handi batzukin, da, dios, niri beixi adarra kendu ezkero, jentiak esaten dago, los cuernos no dan de comer, baina... Baina gitxura ematezio. Bai. Norbeai beharrak olako elegantiek ipini ezkeo asko esan kejauko. Dudi, gabe. Eta egia zen, nortasuna ematezioki. Zezen batei, behi batei, ez da, bere adarrak, ez da? Guk, adibidez, ontxe gure basarriko logu bera da, ez? Eta... beti dauzoz, ez? Batzuk esango habe tontokisa dala, baina bakotxa bere tontokisakin bizia. Claro. Tontokik ez da, nire bai, gaur egune, nik guztia behaien nortasuna ematezio eta behire bai lasaitasun bat eman bertziek, ez da? Gaur egune txakurre ire bai, izatza ez mostia, esatei heleno, izatza mostia, esatik angeo, koska, gauza gertatzen duk eta baina eulixak eta zuztetako eta... Eulixak eta behaien horreka, behaien bizkarrez urran puzketa, azkenia, Eta behiakin ipentzatea bere adarrake, sozen man bertziek. Sozetako kiko hau, Eta... txakurrak eta esan dozuna, lehen txakurrak ezauzen hainbeste, eta baina eske onja ikusten duzu txakurrak gabardiniaz, zapatiakin, ja lehen azate zabiena fan Ameriketara, eta hanbe txakurrak ortozik, baina eske ja hemen bestaz ortozik. Ja, ezin joan berrolako gauzak ikusteko, Bai. Hemen behizak, patatak. Mejoro dut, zelako testuri eta, Ona. Patatak inda, xerra inda, dena inda, piperra dare bai, behitu, hau, beste patata erdi hau geoko utziko jau. Manitxea platera eratzea ja, hau, hemen ja festa aztek. Katzu hori honea, oinek, vale, haneko tau, gamen behitu patatak xerra, hau pizkatu nego, ekarriko ju. Bai. Vale, hau erdin jarri. Hori gero gainien doi, sesamu igoixen. Hau ziak, sesamona goian. Hemen adibidez, behitzak. Piperra dakin hasiko gaituk. Eta piperra da jarriko ju, azpin, goetxo bat eharra. Idurri gabe. Vale, bueno, eta basekia baserrian iruro eta bostegun lana zegoekela, baina ranchera salia, parranda salia, hori ez tekendu gainete, hori zakendure ez, Ez, ni naz, pertsona bat esaten duena, lana bai, lana posik, eta gero personiak arnaz hartu da nun baitzen, ez? Eta bai, ni bastante majadero izenaz beti, ranchera sali izenaz bai, eta... Un zarratrako, Zarratrako. Eta, hori ez galduko, eta juergi eta, juergan inbia. Bestela zer, nuningo zu klienteliebe. Kalea urten inbia personi eta gentia ze arremandu eta hori galdu, bia. Hori ezin galdu. Lena txikiteu eguen, eta oine fane ostiralien kalea eta hostia, nundaz gaztiek eta gimnasiuen, ziklismo itxen, korrikan. Dai, lena korrerera eko bardez. Artista aiz. Egi. Arrazoi asko akak, Bai, hemen, ingo jaune, behitu, guain hau. Ai, ama, egarrain dio, gaur egune egokitia eta brokolila ekin da, Eta hamburguesak garbantzuanak, baina bakotxak bere gauzak eukiko zuen, hori bakotxak ikusiko hauzegan, da zezea, baina... Baina despista gabe. Txarrixai amabostegun jarraixen letxuki bakarrik imunezkoak hau itxen omen da, nik etxua probaikin, baina... Ondo zion, hauze. Hemen patata hauek, hau ingo jau guantxe, hori erdila nahiko izango jo, ez da? Bai, nahiko eta sobra. Ontxe. Patatas paja. Hori dieta del caballo, paseo y paja, Oide. Bueno, lagunak, eskerrik asko horretatik. Iri eskerrik asko, jarraitu zagola urte askuan. Berdin. Gu dano garagi hona jan berdiu, eta txoixo erragan berdizkiu, eta ondo pasa. Bai, ondo pasa bida beti. Eta bertaku galdu barik, eta bertakuen dako, eta nik esaten dutena, hemen lekue dau danondako, nik ez dut ikusten inorre kompetentzia moduen, hemen anistasun bat bida, eta elkarlana faltadan elkarlan hori, individualismotik kendu, eta
Bertati Guti gabe. bertara, gertutasun horretan, Guti gabe. erosi, pum, barre batzukin, eta lengunien txuleti esan intxarra, eta jode, tranquil, urrengo salduko zu berriro, eta... Eta hola, darra Ondo joaz, ondo humoria ondo xe aiaiz. behitu bizitzi, eta putabisa larri egoten dieta, aparte. Bueno, lagunak, eskerrik asko behin da berriro horreoteatik, eta behitu za gaur zeharra indizaun. Ogixak rokolixak Gozatu. intxie ez da la makalata. Agur, lagunak. Agur.